Azkeneko plazia, non egin zenduan? Azkeneko plazia? Maia bine inajuan nolako marka moduko bat, eta igulbiak bat hortxe, nola joan. Egun deborrota marreko kopiakin, nolako omenaldi moduko txoa dizin zuen, niretzan izan nolako zer bat, baina behingoak eta antolatuko lako zer baten, jaialdi baten, barruen, seguramente maila bezin nima joan. 42 urteaz edo erretiratu zinen, ez da? Bai, semi jaixosan urtien, azkeneko txapelera zen egon, 1989 zen. Untxe bat urte, hartzenian izen zuen azkeneko txapelera zen egon. Baina erretiro guztiz plazatatik? Bai, hendi zazpiat urte da holan. Bai, zegero 2005 honitzuan benezula azkeneko usteina joan. Deitu justen nahi da horako deitu justen, baina ikusten joan nire burua egia jotuko mun zaula. Zan nire taia ona emon bizuenan. Baina orduko piti-piti bat bagatzen zeitea jauan, eta bentzen juzituan losu korta zela eus eta erokit joen, da nire ondi hor naldin bastante gixen ditzuan. Baina ez lehen gure. Niko goratzenok periodunak laro eta zazpitxe junzuan, ikoan kriston ezi bizinuen, gero horrengo junzuan perioduna laro eta magostien, elkarrekin junginean, eta nesa joen, hau herrixek gaur eskubizekin justu zama jaso dauena, laro eta zazpitxen eskubatekin jaso daunek. Eta orduan peruna bera gazarra izin zuan, eta txoan ondo pasau gizako, txoan ondo pasau. Eskubak erraz sarri bilizera? Ez. Nik ezaitu zekul ikusten? Ez. Aporra bat ekin baita, igol bolan bat edo bestita bat, baina ez. Errek harrexekin bez. Zeldengotik ankiapurtu neban errek harri bat egin zinzuan, eta hartu nahutzen nolako zer bat, bilurre edo estegi zer da, ni nio beti harri zaharra zilin, harri zaharra modernu besti baina beti landutuko harrexekin beti. Bai.